Miluzera. Idazki, jende asko egiten dugu saio, Bai. Eskerrik asko denoi. Da kategorizkuek? Bai. Batzuk beste baino gehiago, hori Bai. ere egia da, Bai. noski. Jende asko jakinarazten digu, ikusten duen Miluze. Batzuk dira jakinarazten bereziak. Duela gutxi, jakin bainuen, gure aitaren izeba monjak konbentuan, Oñatiko klausurako monja konbentuan, gauero ikuste dutela, txaloero bat, bere egin bezez. Egin ezagun oso izeuren alde. Bai, telebista hau. Ferminak, amaren aitaren markatu izeba monjak, eta zentzian. Ikusten dugu gauero, hori bai, amarretan itzali, azken errezoa egin behar izaten dugu. Guau, zupakizu Bernian Clarisek oten ziela. Bai. Eta Clarisek Bernietik entuz daia Oñati irezun diez. Daia ez dau gehiago. Antxe dago, Oñatikuek, klausurekuek. Oñatin gauero, Miluzerekin bat egin da. Zentzian, zeu gazu ezakua diruz beteta, guk pastaz, bakoitza berea. Bitu nire umetako onena. Ba, Duen Claris monjaine eta eureka zegoen atxalden pasa. pasta batzuk eta. Bitu. Besarka bat denoi. Hau batzuek! Eta datozela gure lehiak. Pasamos aurrera. Sor Fermina. Guau! Olako bat Mikel Emairu Arantzatxon. Bestelago komentu bat osatu dugu hemen. Momentuz, kanpora joateko gogori gabe, olaz eta olaz, ezta? Hori da. Bai, ezta? Klausurakoak izaten pozik zentu Oso gustora. Lau erren saioa gurean, 350 euro, hauek seguru zuena dituzu, dia? Ze ondo. Zertarako olatz? Ba, Baskaritzu bet, edo ondino. Baskaritzu bet? Bai. Bai. Hori da momentuz proiektua. Bai. Honegaz zirutxo egaz, bai. Zehaztuta daukagu non, Ez. Ez. zehaztuta daukagu norekin. Momentuz bai. gubiok. Bio bagarri joan zarete? Eta Momentuz gero bai. joango gara taldean ditzen. Ah, bale. Dirua handitzen doan Hori da. einean, ez da? Baina bestelako planik, Baskari batetik aragoko planik ez daukazue. Bidaitzoren bat edo. Ados? Hasta buru pasan. Bai, nora, zeu zer, bai. Bai. Eta norantzkoa? Egia ez dakit. Edo nora. Ez dago plan konkreturik zuek? Ez. Konpainia da Miluzerako planik garrantzitsua. ekarri Hori da, dizuen? hori da. Gaur sako irabazi albada, Ah, bale. Plan hori badago. hori badau. Bai, Ea egi bihurtzen dugun. Monjak zuen alde, Perfecto. Eta ba. Animo Mikel eta bikote. Mairu, zer moduz? Ondo. Ondo, Mikel hobeto, ja, bigarren egunean asko zobeto. Bai, aurrekoen Mairu, bueno, urduritasunak egoten dielako, ezta? Bai, bai. Etorri taia zer da nau, bai, ja, leku hartuta aurreko programie. Ondo, finalik ez, dirurik ez momentuz. Suerte pixkat baita. Hori da, Zortea, arkitektura ondo. ikasten zabiltz. Bai. Zelan du egeuzie? Ba, Erdi biden. Ez Erdibide nahi, zer ondo, da? ondo, ondo. Oso politxedarako ba oso zaila, bai. Lan Lan asko asko. ikasi behar, lan asko, hori da. Musika, gustatzen atzu. Bai. Ze musika? De todo. Merina Gris argi geratu denez. Bai. Hori bai. Berri txarra baita. Berri txarra ere bai. Eta gitarra eta piano jole. Bai, pianoa gutxigo, gitarra gehiago. Eta Piano nola- noiztik? Pianoa bakar, osea, etxen ikasita, gitarra ja irakaslekin Ai, dagoela. ba. Eta non dago gitarra? Non dago gitarra? Etxen. Antxe, hau txartzen alperrik? Bai. Bueno, hemen tratua badakizu ze izaten den. Zuena da, bigarren saioa, bosgarrenera iritsi ezkero, Miluzeko esku. Gitarraz, joko zen nuke? Lehenengo aiatin behar dira. Bosgarrenera. Iritsi ezkero bai, Bai, bai. Ados. Mairu, psikologia ikasten eta hemen psikologia apur bat behar da, ezta? Bai. Hau dana kudeatzeko, ezta? Ondo. Zer moduz ikusten gaituzu, Mairu? Bueno, lantzu ezuegaz igual badau. Bai, badau. Bai, Badau. Bai, Bereziki norekin hasiko zinateke? Ez da hit. Ikusi biko zen. Bueno. Eh, Ez du esan behintzat, ondo dago. bueno, argi da unogaz asko Bai. zan, bai, bueno, ondo. Neskak Bada, ongi bada, etorri. Eskerrik asko. Eta bikote berri bat gurean, Arantza eta Antxon. Ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Ondo, nondi gatoz? Ondarrutik. Boa, zalegu txarra hau, Ez. Bueno, Miluz ere ez, ondarro ere ez. Nolatan animatu, nork animatu honor, edo hau bat ezartutako erabaki izan da? Ez neuke konbentzionean Bai, arrastak ekarri dugu, Antxon. Bueno, hainbeste bez, hainbeste noan insistiu. Zuek zarete lagunak eta ofiziokideak ere bai, nola baita, ezta? Bai, Biok aritzen zarete? irakasle. Irakasle! Bakoitza Leku berean. berdinean edo? Ez. Arantzazu, Ni mutrikun. Mutrikun, eta Antxon? Ondarri bin. Ah, Ai, begira. ba. Bate pentsaban, ondarri bi alkarren algun Badago edo. zerbait horre, ezta? Bueno, Baina- bat atxerekin bestea ez, kontu. Eta aratona ibiltza zara? Egunero? Bigetxu, Bai, bueno, beste batekin partegatzen dute. Bueno, ondo. Ondo dago. Txita, bai. Eta ze irakasten, Arantza? Marrazketa. Marrazketa Antxonek? Ni ekonomia irakaslina, baina ni ikasketa buru. Begira, Pixkanaka hasi eta Miluzen ere hori da asmoa, ezta? Etorri gara irakasle, baina gero Miluzeko buru izatea. Dirua lortuko bagenu zakua irabazi, horrekin zer? Ba, jala elkartintzako,
Zati derroat nintzat bai. Saharara bideratzeko, bai, ezta? bai. Jo, ze asmo onak dituen jendea gainera, Baskartzekoa. Zorte hon, animo, bikote, eskerrik asko tortzegatik. Ia banatzen duen, mesedez, ze gogodakun banatzeko. Ondo entzun, miluzeko zakuan, jokoan, 84.675 euro. No. Eta hortik, segurueni, zatitxo bat, urnietara ere bai, Egape Institutoko lagunak hemen baitira. Opazuek. Ondo dauz? Ondo topazuz? Bai, ikasbidaia Parisera egiteko dira. Ah, Eta esan dira, frantsesez zer moduz, eta esan dute, ondo. Bueno, frantsesez esaten den bezala, ondo. Bueno. ze plan ona, Parisera. Bale, indartxu zatozie? Bai. Bai, frantsesez esaten den bezala, bai. Ondo. Mangietorri, lanien hasiko gara. Bai, olatxetolatz, erantzuten zauek lehenak, benga, Ianok, eramaten dituen lehenengo taulako puntuak. Lehenengo taulako, lehenengo arrastoa. Galletak egiteko erabili dezakezu. Mantequilla. Adibidez. Labea. Baita ere. Uruna. Bueno, osagaietan ez gabiltza gaizki. Bigarrena, jan nahi baduzu, ondo zuritu. Limoia. Limoia zuritu. Arrautza. Arrautza zuritu baino, puskatu igual. Intxaurrak. Intxaurrak, Jo! Eta! Laurogeita mar intxaur! Zentzat? Epa! Polita gainera, mojak aipatu bezala, galletak ere agertu dira. Badago lotura bat, Intxarrak nik pudinari be bai. Bai, izan? Danari. Ondo, Mikele, Mairu. Bigarren taula. Lehenengo arrastoa, askorentzat ulergaitza da. Inglesa. Ekonomia. Zure ikaslentzat? Akaso? Matematika. Aurra askoren bizitzetan presente dago. Ez abiltzate txarto, baina zehaztu beharko genuke. Zer nahi Hizkuntza. dugun. Hizkuntza. Eriotza. Zeinu hizkuntza. Ikurra darama beti hasieran. Bueno. Ikur bat eta gero beste zerbait. Ulertzen zaila batzuentzat. Zerbait? Paso. Gurutze gorria? Olatz? Liburua. Abona, Zazpi lagun ibiltzen dira bertan dantzan. Zazpi elementu, ikur bat ondoan. Ikur bat da zazpi elementu dantzan gero. Ume asko ikasten. Paso. Taula periodikoa. Txikiagoak. Sudokue. Hau bai, Bost lerroz dago osatua. Batzuk ikusi dute? Hor dauta? Mikele Mairu? Egutegia. Pentagrama. Oso Hori ondo. bai! Eta beste hiru, ondarruna? Ez gara beti hasi, Eta hirugarren taulan, onela dio lehenengo arrastoak. Gorputz izoztu txikiak dira. Txingorra. Izotxak. Paso. Paso. Bigarren arrastoa, espazioan eta lurrean topatuko dituzu. Asteroidak. Ja, beste bat? Sateliteak. Ez. Izarrak. Ez. Kometa. Txo. Seguru zeuk ere egingo zenuela noizbait. Kometa. Ze, irutik iru? Irutik iru! Euro gehi puntu gehiago. Ongarrura, fuerte torri gira hauek, Beste gure puntutxo batzuk. Olatz, mintzioka hasiko gara? Bai. Hartu lekua, mesedez. Mikel eta Mairu, bestaldean. Beharrean, bi taldeak ere, Debora. Pentsatu ondo, marrasi, bai? Ozen? Manguera. Metalak topetako Bai, makina da. metal detektagailua ondo. Oso ondo. Korrika. Korrika.
Pertigazko jauzi. Oso, no. Bizikleta eta kotxea. Bozina jotzen bizikletai. Bai. Estor baten edo... Batetik daukagu autogidaria, bestetik. Txerrendularia. Eta? Autogidaria nola dago? Aserre. Azerre, bai. Horrela, lagunduta bai, ondo. Ez. Bikain. Baina ari gabe. Ariketa zuzena izan da. Badago hortensio bat, txirrindulari gidarien artean. Oze pixka bat lasaitzera. Eta gero atera, metal detektagailua, okerezpa naiz, oparitu zioten kikeri behin. Bai, Bai. Kikeari da zakua zaintzen horrela. Orduan eskuratan dau. Bai, bera da. Zazarati berana da. Ba. Ederto, iru rogaina, hau pasuek! Eta mairu desia zen. Eman, imintzioa, baina egitut. Bartu lekua, guazen. Eta ondarrutarrak bezaldean. Sobera zabiltzaten lagundu beste ere. Ados? Depora. Txaron, Ziko goa dukan mairu, orain bai. Mangeri? Argixe? Bai. Topografu? Ez. Itzua? Argixe? Argixaz? Non? Zer? Orku? Hori da. Hori? Frontala. Ondo, kopetako literna bai. Ze ote da, Mikele? Bai. Dantza? Kabareta. Dantza, ze dantza? Ez besti. Ez da kabareta? Kankana. Ez. Errusiaren... Ez. Apa, Mikele, dantzatu, ez ez? Dantzan. Euskal dantzak? Ez da euskal dantza, ez? Jasa. Jasa, Hirugarrena. baleta ez. Hirugarrena. Josi. Josi. Botoia ez. Jostune, Bai. neurrisak hartu. Diseinu. Bai, neurria gartzen, oso no? Eta, dantza? Ze dantza da? Eskozesa. Eskoteza ez. Eskozierrak. Musika... Kabareta ez Baleta ez da, jasa ez da. A ver, Jasarekin lotu genezaken. Itxaron, Ia asmatze bazfien. Bituen? Bai, mesedez. Charleston. Asko laguntzen du Charleston esateak. Niko, razón, bai hablando. Asko laguntzen du, honet. A ver, beti gauz fandaulo eta ginen. Hau ze dantza da? Charlestona badaki. Batxata. Esan da irabazten du, Ba, bi eta berrogeina. Mikelek esaten du, horrela bai, jode. Claro. Nik ere ahoarekin, bai. Famau. Bai, ez da famau, ondo egin du, Txalo bero bat berriz ere, jaski dio ez. Baina aurrera datzera. Eta gero esan era, Charleston. Hartu lekua ondarru, mesedez. Olatz tarrak bezaldean. Eutxe horri, demora. Ikusi, banatu lanak. Gidaria, kamioia. Hori katu Freno. ezelan deitzen da. Hori katu ezelan Alegia? deitzen da. Bai? Ez dakit beran izena. Zer? Ezelan deitzen duena. Esaten ari zara? Katua. Ez katu. Katu eskuen mogitzen duena. Ez, baina aurretik? Gidaria. Katu gidaria. Katu kosmikoa, katu... Bigarrena, aldatu. Katua. Gafak. Buceba. Pertsonia, buceadora. Baina zer da hori? Betaurrekoak. Buzo egiteko betaurrekoak eta... Arnasi hartzeko Baina nola esaten zaio horri, disiplina horri? urpekaritza. Ez... John, hirugarrena. Zankadia Ostika- jarri eta jauzi. Txaba, zer dira? Futbolariak. Futbol jokalariak, bale? Bai. Lesionatu, futbolariatek bestea Bestea lesionatu. lesionatu. Apropos, Ostika jo- zankadia bat jarri eta jauzi. Polita izan haze. Erabaki dute ondarru, bueno, Arantzak esan du probak naztuko ditugu. Eroglifiko bat egin du, autoko katua. Eta gu, ja, Doraemon ote zen, edo ze, katu kosmikoa. Autoko katua, gurpila zulautakoan erabiltzen dena. Esnorkela da bestea. Bai. Pekaritza bombonekin egiten Bai. baita. Azkenekoa, futbolariak, atzelariak, aurrelariari sarrera bat egin. No! Punturik ez. Lastima. Lastima. Eskerrak, eroglifikoak ditugu hemen. Beti geratuko zaigu Charlestona. Bai, benetan, erakutsiko etzut, nahi zunion. Olatz eta olatz, puntuak, bildu beharko genituzke.
Lehenengo hieroglifikoa neskak. Nahi gabe zauritu dut. Mozart. Ez. Besoa. Beethoven. Bai, irakurri. Beto. Beto bost. Beto bostkorria. Ez. Beto. Eragiketa zer da? Geiketa. Geiketa. Ez, zer dau? Zelan dau? Beto bo... Ondo. Bai? Beto ondoa. Beto ondoa. Beto ondoa. Bai. Eragiketa matematikoak agertzen zaizkigu azken aldian batzu gaizki daude, beste batzuk ondo daude. Kasu honetan ondo, ezta? 3-5, ederto. Beto, benez, beto ondoa. Beto ondoa, bale? Ondo. Eta kalkuloa ere azkarra egin, kontuz, zen... Erraza ere. Bigarren hieroglifikoa, denbora. Biharko aurre ikusi dute, Kaskabarra. Bale. Kas egindako K bat daukagu, kaska eta barra bat. Kaskabarra, bikain. Daulatz? Bai. Horre, Ondo. Ondo, Barra, puntu zuentzat. Bai. Mikel eta Mairu be hieroglifikoak asmatzeko prest eta gogotsu? Bai. Lehenengoa, denbora. Etxetik ateratzean, Aba. bale, dana ez du behar. Venga, Itzi. nor da? Itziar. Itziarrez, abizena. Ituño. Bale, Itu. itu baderantzunen zati, aurretik zer? Jarraitu. Itu. Dun. Wow. Aba. Baina guztia ez dugu behar, orduen. Barekin geratzen gara. Ba, itu, nioez. Ba, itu, duna, naez. Ba, itu dute. Bai. Arazoak. Bai. Bigarrena bai, Bueno. Ia ba. Gia. Denbora. Asko kezkatzen hau. Arra, Venga, zemat. biarra, Venga, Arrago. hor dauz. Asko kezkatzen hau. biarra, Bale, askotan agertzen hor da hori ba. biarra, muna. Biaramona. Biaramona. Bai. Hor dauz. A ber, erogliok ez dulen jarabi hartzen dauen momentutik oso Bai, lasai dau. gozo dabil, Hobetan neuri ematen mazten, bihar eta amonak, eta iraiket egin, eta ota hau ordezkatu, bihar amunak, errazago ezin da, ondo? Mikel eta Mairu ez daude kezkatuta ordea Ondo. biharamunarekin. Oraina bizi dute, ez da? Bai. Ondo. Berroita marpotu. Ondo! Arantzatantxon, arnazketariketak egiten, eroglifikoetarako, bota aukeratxuek, lagundu lizateko geupe. Venga, sorte hon, lehenengoa, denpora. Autotik askatu da, torlo baderantzunan zate. Bale, Eta beste guztia ere, bai. Azkar, torlo, you, esaten dio zuri, inglesez Charles erregeak, torlo you, oso ondo, torlo you. Arantzako erraz, hau da maila. Kontuz, erauli gaizu, Bale, bigarrena denpora. Beldurra ematen dit, Elun eta menta. A ber. Ja? Elurra ematen dit, iluntasunak. Iluntasunak. Bai. Bruce Lee. Lee izpiluan alderantziz hil. Hil un eta asunak ziren, menta ez? Baina askotan hartzen da bai, Hil un eta asunak. Oso ondo. Argi, opa onda Ruben puntu zuentzat. Eta zazpikitxo bat diazki, Anak bidali digu, haupa Ana, eraikin batean zegoela, honako kartelarekin topo egin baitu. Gazteleraz, euskaraz, gazteleraz dio, por favor, pasen al fondo, euskaraz, joan atzerantz, mesededez. Mesededez. Ondo, jostaria da, hori da, mesedez eskatzea baina fuerteago. Mesededez. Indar handia hori Bueno. ari zara, beraz, Ana, eskerrik askoko, zuri ere bidaltzeagatik, noski. Eta... A ber, itxaron deialdia, aprobetxatuko dut. Deialdia, zuek onelakuek bialdu programara. Mesededez, bidali. Mesededez. Bai, Ez bai. neure zenbakira mesedez. Niri ez. Benetan? Laguntanak.
Bermineko lagundanak, neure klaseko kide horiek eta ilaskibitu hau, bialdu, mesedez, miluzera. Baina ez ilaskiren telefonora, Eta audioak ez, ja bide batez. Mesedez. Vale, ya está. Bazkatzeko gomidapenak eta listo, besterik ez dugu jaso nahi. Gomidapena, bueno, onartu zuten, Urnietako gure lagunek, ze publikoa, txalo bero bat zuei berriro, Eta Erne, proiektu musikal moduko bat ere badelako hau. Protagonista bat dugu hemen, bakarrari bat. Bakarrari bat dau. Amets da bera. Ametsi mikrofono bat emango diogu, hortxe dago Amets, dotore. Eta beste guztiek egingo dituzte koro lanak edo, proiektua dau, Amets eta Gauerdiko Eztulak, hori du izena Ondo? proiektuak, bai? Ordu nire batuko nahi, ondo? Amets gogoratu tonua, Ni luzeko esku, bai? Bai. Bai, Amets, presa haude? Guazen ba, 1, 2, eta 3. Mi luzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure onarea. Amets eta Gauerdiko Eztulak! Amets, kontuz, Men... Eskaintzak iritsiko dira, Zuzeneko tarako eta bar. Olatz, pozik? Bai. Eta? Baekin lanari. Hemendik urte batzuetara, zer? Zein talderena da, kanta hau? Bete ditzagun ametsak argia ekar barnera. Lumi, Bloin, Xiberrutz edo Arbola. Lumi. Ergotea. Bloin. Bloin, ondo. Izan ziteken Amets eta Gauerdiko Eztulak ere, Sofina bestuta. Ze urtetan inauguratu zen Uribarri Ganboa urtegia, 1958an, 53an, 65an edo 61an? 61. Ergotea. 58an. Ondo, da, Bikote? Utsi horri. Ene batzuk? 3. Zertan aritzen da Uxoa Inurrieta, itzulpengintzan, margolaritzan, ikerketan edo politikan? Uxoa... Bai? Itzulpengintza. Ondo? Batzuk? Laugarrena. Zenbat hexagono berde ditu berbaxerka jolasak? 8, 7, 6, 5. Zerdiko da letra. 5 letra bakarrik. Erantzun bat? 6. Berde. 6. Bai? Ondo, osnartutako erantzuna izan da? R. Nola du izena, Eibarko aldizkariak, ze kontxo, ze demontre, eta kitxo, eta listo. Eta kitxo. Kitxo. Bai, Berto. Abatzuk. hemendik urte batzuetara, eta azalpenak dio, oso hizki gutxi agertzen dira bertan, gehien bat formak eta irudiak daude. Ari gara loturak egiten. Aurrera. Ze instrumentu jotzen zuen bereziki Major Holake. Hitting on 1, hitting on 2, hitting on 3. Charleston! Charleston! Charleston da. Kontrabaxua, biolontxeloa, biolina, arpa. Arpa. Kontrabaxua. Bai, ez da. Oso onto. Ge? Probatu nahi? Ez. Ze menditako gailurra da hau, motxorro, baigura, saioa edo aratz. Aratz. Bueno, kontuak oso argi, goiko hilara bereziki. Probatu nahi duzue? Ez, Ez. Nola esaten diote doministikoari, ormaiztegin, arbulia, arkusina, armuzua edo arlua? Arkusina. Ondo. Eta ese hoiei esker? Ez, galduta. Badago hitzen bat hor. Kontuz? Probatu nahi? Bai. Bazen! Eroglioren ideien kuadernoa museo
Ospetsu batean egongo da. Ez da posible. Bai, ondo! Opa, Eroglio! Ekonomia zuentzat! Oso ondo! Bai, ados nau. Egongo da. Talentu handizeako, Erogliok, ederto. Agertzen dena eta argitaratzen ez dena, material asko hor, liburutan. Batez be argitaratzen ez dena. Hori da beti, bai, zema kuaderno dago zen, bai, botata. Mikel Emairu, bigarren eskua aztagoena izango da, eutxi, puntuei komodinari, irla bakarti batera, konpainia onarekin batera... Ze saltxa da? Gazpatxoa, mojo pikon, salmorejoa, tomatea. Salmorejoa. Ez? Bai. Mojo pikon. Mojo pikon. Muchacho, bai. La rica salsa canaria se llama mojo pikon. Ondo. Charleston. Correcto. Zei hilabete eskutatu dugu nogenen, kanta honetan, irailean, uztailean, apirilean, otsailean. Irailean. Letra. Osan da? Zenbat izaki agertzen dira Velázquezen meninak margolarnean? 9, 10, 11, 12? 12. Oso ondo. Ge. Entzun hau. Ze instrumentu entzun dugu? Adar ingelesa, oboea, fagota, pifanoa. Oboea. Errotea? Fagota. Errotea? Pifanoa. Adar ingelesa zen ba? Zein da argazkiko mendila azterkaria? Oiana Kortazar, Maite Maiora, Oiana Azkorbe Beitia, Sara Alonso. Oiana Azkorbe Beitia. Osondo. Zaguna, Mairu? Bai. Zaguna? Ez. Zaguna? Bai. Dos. Askatu edo aurrera? Aurrera. Ze aretotan grabatu du Janus Lesterrek ate birakariak epearen zuzenekoa? Eraso ditzatela euren buruak, tan horreraso gabe utz ditzatela inguruak. Daba, doka Bilboko kafe antzokia Jimmy Jazz. Jimmy Jazz. Ez? Daba. Osondo. Dotorea zuzenekoa. O. Ondarruren O. Miluzeko taldekide batek esana. Irla bakarti batera konpainia onarekin batera... Askatuko edo ez? Bai? Ez. Ze zientzia saritzen da Abel sarietan? Fisika, kimika, matematika, informatika? Kimika. Matematika? N. Pasen ba. Irla bakarti batean... Ez, Mikel Emairu. Nola esaten diote mutikoen zakilari ondarroan? Antxoa txikia, sardina txikia, amu txikia, olagarro txikia. Hori ez da mutikuna. Ze bi punta ondarrun edo, ze kristo da. Hori ez da mutikuna. Sardina txikia. Antxoa txikia. I. Arantxa eta Antxon, saiatuko gara? Venga. Gazta, urdaiazpikoa eta ardoa eramango nituzke bizirauteko. Zuzena da? Ondo! Komodina, ondo. Eta antxoa batzuk ere bai igual. Bai. Handiak, noski. Arantza Antxon, zuen eskua. Bueno, umina bada txiki, Bueno, ba. hobeto. Aurrera.
Eta enuntzatuak dio, saiatu zarete inoiz, ba? Zenbat urterik behin egiten da bertso txapelketa nagusia, 1, 2, 3, 4. 4. Ondo. Te. Nola du izena, kirola euskaraz jorratzen duen kazetari talde honek. JK Eutxigoiari, Kirolez Blai edo Izerdi Patxetan. Izerdi Patxetan. Hor minuzen, izan dira? Bai. Eiaki, ondo. Ze podcastetan entzungo dugu sarrera hau. Yufi, Joko Ona, benetan zabiz edo Zulora? Joko Ona. Zulora. Osondo. Erre batzuk. Segi lanean. Ze idazle da gazteena? Eider Rodríguez, Miriam Luki, Leire Bilbao edo Jasone Osoro? Eider Rodríguez. Leire Bilbao. Ondo? No puede ir zango neuke, behitu? Zerbait ikusten da hor ja, saiatu zarete inoiz, atxotitza da, hemen daukaguna. Henik ez? Ez. Urnieta dagoen lekuan, ze Biena eta ze Kristo. Ze kompositorerena da, Radetzky, martxa. Johann Brahms, Johann Strauss, Robert Schumann edo Richard Wagner. Johann Strauss. Urte barriku, osondo? Balsa badakizu? Bat biru. Balsa. Askatu nahi? Arantzantxon? Beste bat? Ota, puntuak irabazi, aldela. Ze herritan dago Nesh Graf artistaren mural hau. Bilabona Amasan, Ibarran, Beasainen edo Adunan. Zederra, Beasain. Bilabonan. Ibarran. Ibarran, osondo. Mugan, ondo. I letra agertu da, eta komoina irabazteko aukera bat ere bai. Mikele Mairu? Probatu nahi? Ara. Nola dabiltza etxarria dana zen, balantzaka badabiltza? Balan, balanka, ikurka, makurka, zirripi zarrapa edo galandalan. Zirripi zarrapa. Erantzu bat? Balan, balanka. Ikurka, makurka. Bueno. Eta? Ikurka, makurka, saiatuko gara? Bai, a ber. Jozen ba? Arnasa hartu eta bota egin biak batera ekin. Denok elkarrekin. Azka txiki bat hau? Pare bat. Bueno, pare bat. Baina txikiak, Ze filmetako fotograma da hau? Match Point, Lucy, Lost in Translation edo Black Widow. Lost in Translation. Orain bai. Orain bai, dio Arantzak. Arnasa hartu. Miskat, aldatu inetan. Arnasa hartu eta putz egin biak batera ezin. Putz? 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 Noski ba, ondo. Biak batera. Bueno. Komo baina? Arnasa hartu eta putza bota hori bai, baina putz egin ez. Markagailuak, 350 komodina. Olatzek eta olatzek, 320 komodinik ez Mikelek eta Mairuk, Arantza Antxon, 550 eta 2 komodin. Aldeak baditu markagailuetan, baina erabaki erra izango da zein da zuzena betiko moduen. Azteko lehenengo errondan, bertsioak dira. Loiolan
Jai, ilunabarrak bat birulau izpiluen aurrean, goizeko euri artean martxa baten lehen notak, sarri marinelaren zai mundu zahar loretxoa, txatxo egunero. Kantu ezagunak batzuk bertsioak dira. Zeintzuk diren bertsioak jakin nahi dugu? Sarri. Zutzan emaitals, txari abestia, jatorrizkoa. Martxa baten lehen notak. Ba, laboarena da. Errondatik kanpo momentuz, Mikel eta Mairu. Loiolan jai. John Denver and his song. Txatxo. Txatxo. Bai, Los Berrones talde asturiarraren txatxoa bestia. Da jatorrizkoa. Egunero. Everyday kantua. Selector taldearena. Bat bi hiru izpiluen aurrean. Akelarrerena daba. Bai, originala. Loretxoa. Hau zen ba? Beniten originala. Originala zen bestea. Bigarren erronda. Novela beltzak dira. Gailur ekaiztxuak, diztira. Goizuetako ezkongaiak uholdaren zain mugetan bakean utzi arte, ilunpen bihotzean kristalesko giltza ilargi herria, arotzaren eskuak, eriotza Nilo ibaian. Arotzaren eskuak. DBH-en irakurri da. Gailur ekaitxuak. Emily Bronteren novela erromantikoa da. Ez beltza. Olatz eta olatz, novela beltza. Eriotza Nilo ibaian. Agata Kristi. Osondo? Mikel Emairu? Ilargi harria. Ingalaterrako lehen novela beltza omen. Ilunpen bihotzean. Hau, abenturazko novela da ba. Joseph Conrad da. Mikel eta Mairu? Mugetan. Asier Etxeberriak argitaratua. Planto egiteko aukera da aurrera egin. Planto. Planto. Berrogei puntu zuenak. Osondo! Diztira zen, lekuzkan bozegoen bestea. Beldurrezkoa. Eta, hirugarren errondan erabakiko dugu, guztia ia zertatzen den. Arantza, Antxon, zeuek erantzuten hasi, liburuen egokitzapenak dira. Blade Runner, Interstellar, Shrek, Piano Jolea, Call Me By Your Name, Amelie, The Color Purple, Atzera etorkizunera, Carol, Charlie eta Txokolate Fabrika, Aizearekin Joana. Liburura aurretik. Piano Jolea fijo, ez da komodin ibileko, Barru? Bi komodin dituzu, bai? Ja. Baina bat esango. Liburuen egokitzapena. Bai? Piano Jolea. Ondo. Amelie. Ez da bai egokitzapena. Mikel Emairu? Aizearen Joana. Aizearekin. Aizearekin Joana. Carlata O'Hara, Margaret Mitchellena da liburue. Irakurtzeakot? Bai, Bai, milorri, The Color Purple. Alice Walkerren izen bereko novela oinarritua. Novela zoragarria da. Mikel Emairu? Atzera etorkizunera. DeLoreanean. Ez da ba? Pelikuli da, bai. Egokitzapena. Bi komodinetan listo. Komodina. Ba, noski ba. Blade Runner. Planto egiteko aukera edo askanera ino guez? Beste komodin bat. Ondo? Zer plantan. Shrek. Eta ba... Liburua. Horrela geratuko gara. Ez. ezin, aurrera inazkaro mugera Edo arteia. planto edo ja maiera arte. Ba, seguru zarete, Charlie. Bai. Charlie eta Txokolate Fabrika. Ondo, Roald Dahlen umentzako eleberrian oinarritua. Bat zan berde. Interestela,
Bai, ni Karol esango neban. Zein? Karol esango neban. Karol. Karol. Bai. Patricia Highsmith, oso ondo. Venga, beste bat, damaitxu. Venga, Arantxol, horretara etorri zara, lanera. Interestelar. Hau, ez. Markagailuak onela geratu dira. 350 puntu olatzek eta olatzek. Mikel Emairu 360. 570 arantzak eta antxonek. 10 puntuko aldeaz, olatz eta olatz, laugarren saioa, miluzeko zuen azkena. Bai. Lastima. Bai, baina aldi gustora berean, gongora. Ondo, posik. Pozik ere bazaudet ez, da? Oso. Sarrenan aipatu bezalaxe, 350 euro dituzue. Helburu aia itxi dezakegu, horrekin bazkaritxo bat, zuentzat, Gutxan. Eta gainerakoak datuzela gero, sobremesara edo parrandara. Kafetxora. Ondo pasau hemen? Bai, oso ondo. Baita guzuekin ere. Bueno, gogoratuko dugu berria, egunkariko lankideak olatz gizarte sailean, ja luparekin irakurriko dugu, egunkari egunetik aurrera. Olatz Bizkaiko hitzan zu. Zei harrera, zei ator, zei ribarre, ze bisita ona guretzat. Eskerrik asko. Ezin da aldi berean arnasa hartu eta putz egin, baina Mikel eta Mairu hortan ari dira iaia, Larri ginen? Bai, gu baita. Baina hemen jarraitzen dugu. Bai. Ondo, bizirik? Bai, emateu ez. Bai, ez da? Bai, zalantzari gabe. Ondarrutarrak berriz, gaur iritsi da, ze, Bueno. Nola, bueno. Ondo, lasaitxu. Puntu guztiak, agortu egin zezkigu puntuak, zuei hainbeste banatuta. Bai guazen gexa, Markagailuak utxean orain, hori bai, sokatira dator. Erne denak, Mikel Emairu, zuek atzetik, erantzuten lehenbizikoak. Ados? Vale. Ba, hartu lekua, sokatira lagoaz. Denbora. Nork idatzitakoa da, soinu jolearen semea eleberria. Paso. Atxagak. Añanako zer da ezaguna? Gatza. Gatza, ondo. Martxoko zein egunetan antolatzen da matematikaren nazioarteko eguna? 17. 14. Jarraitu kantua. Kolore, koloreta. Guztu guztiak. Oso ondo. Zenbat kolore ditu Jordaniako banderak? 3. 4. Mendaron bat zaude, ze lurraldetan zaude? Gipuzkoan. Gipuzkoan. Zenbat aldiz egonda gizakia ilargian? Behin. 6. 6 alditan. Zenbat A daude mantangorri hitzean? 2. Bai. Zermaten bazaude eskiatzen, ze herrialdetan zaude? Paso. Suitzan. Gorkaren aitak 3 seme ditu, Xabat, Xabi eta... Gorka. Noski. Italiako ze hiritan sortu zen pizza? Paso. Napolin. Zein da Paris zeharkatzen duen ibaia? Sena. Sena. Zenbat laguneko osatzen dute Belako musika taldea? 5. 4. Zein da urtean heriotza gehien eragiten dituen animalia? Paso. Eltxoa. Andaluziako zein hiritan dago Alhambra jauregi eta gotorleku multzoa? Granadan. Granadan. Zein da Gustav Klimt margolariaren lanik ezagunena? Musua. Musua. Nork zuzendu zuen Origen filma? Paso. Christopher Nolanek. Zein da historian gehien salduten liburua? Paso. Biblia. Gorputzeko zein organo konsumitzen du energia gehien? Bihotzak. Garunak. Gaur astelena bada, ze izango da etzidamu? Eguena. Bai. Bai, baina... Akaso hori izan da, lan gehiago eman diogu bihotzari garunari baino. Baina, ondo, behitu ja veteranuen leku hartuta. Neskak, Mikel Emairu ze moduz? Ondo. Ondo, ondo. Hobeto, ia finaltxu bete do gogoz, ja? Bai, ia urrenguen. Urrenguen beste aukera bat, haupa, zuek. Ondarru. Askotan errepikatutako lema izan da hori hemen, gurean. Ondarrotarrak, bai, normalean iritsi eta... Ordezkari honak, ondarrutik. Plazaren jabetza hartzeko arazorik ez dute izaten, ezta? Zuek ondo, Arantzantxon? Bai, momentuz. Gaur iritsi gara, finaleraino heldu. Zakua irabaziko bagenu zesanik ez. Sareak eta ekarri ditugu, gero bueltan garraiatzeko. Erun gora guztio zelan. Bai, eta, bueno, beharko dugu indarra, Erne gaur jokoan, 94.600 eta 95.600. Zakua garraiatzen laguntzeko prest, turnietarrak, Amets, eta gauerdiko ez dulak, zuekin, egape izidutoko ikasleak. Jende ona. Bueno,
esan dugu, ondarrutik datoze Arantza eta Antxon. Etxekoei gurekin bat egiteko momentua aplikazioak eta atara telefonu jarri hor. Galdetu nahiko nizuek, mundu zelan dakune, dasama gatazka eta bestak beste Saharako kanpamenduetan eta bizi diren familian egoerak eta purtsu eta astutez, da, Arantza? Azken aldiz entanok? Bai, beste lego batutan da gau behixak ipinditxe, baina aidan beste urte daru, gatazka batzuk betikuk. Eta bestak beste Antxon, basari bizok, taldeko kideta? Zer da, herriko talde bat edo? Bai, geuk ekarten dugu, etxea, baina, bueno, atzanin inguruko lagunakin eta danon hartin ibiltzen dugu neskatxu. Eta ondarrore bost batu metorri diz askaniko gurtitan, eta, bueno, talde politxe da, eta errez etxen da, egizetan goza etxen da. Ederto, lanera zatozte bai, dirutxu egia lortzen dan, eta bestak beste elkarterako ero dirutxua lortzen dugun, sorte hon, Arantza, Antxon, basari eulan misterio sal eta... Ez bereziki. Irakurtzeko eta, bueno. Irakurtzeko eta, bueno, Sherlock Holmes, ezaguna egiten zaigu guztioi, irakurri dugu, zeo zer. Bai. Barraski biziduna ikusi. Bueno, barraski biziduna, zeo zer da, pelikuleren bat? Bai. Bale, sorte hon, Arantza, Antxon. Sherlock Holmesen papera egin dute, denbora. Jude Law, izan da Sherlock Holmes, bai edo ez? Bai, bera zan ez, erradu zen de. Marlon Brando? Arradu zen iraua. Paul Newman? Sherlock, irau dana. Christopher Lee? Bai. Robert Downey Jr.? Bai, ez alin. Ian McKellen? Benedict Cumberbatch? Roger Moore? Hugh Grant? Robert Stephens? Michael Caine? Egiaztatu eta? Amaikakoan ikusten dugu bi akats bakarrik daudela. Michael Caine? Ez, fijurau. Michael Caine? Bai, ez da. Bi akats. Ez, baina hau... Ez, agon bada? Hau bai, beste bat. Ez da. Iupa! Amaikako, saluda bikote! €5 zuena dira, ondarru. Gaur iritsita, segurako. Osondo, bestak beste Jude Law ibili gara aratzona Watson izan dako, Osondo, guztiak kokatuta ederto. Sakurako bidean kokatu gara. Arantza, Antxon, urrezko galdera. Bi erantzun. Eskatuko dizkizuegu, zuzenak izan behar dira. Baskerviltarren Sakurra filmean Holmes anaiak dira bi, denbora. Mycroft, Sherlock, aukeratu? Ufa, €5. Hace bi detektibe, Bortxe ikusten dugu, amaikakoa, ederto, kokatu dugula, aldaketak bikain eginda. Pentsa, Miluzera etorrita saku eskuratu, Jo. Kristona. Gertu gauz, Lehenengo pausu eginda. Urrezko galdera, den erantzun bikoitza beharko egon nuke, sakua ganatzeko. Baskerviltarren Sakurra. Karo, film ezberdina dauz eta garai ezberdinetakoak. Nik hau irakurrita daukat. Eskolan gainera. Anaiak, Sherlock, Mycroft. Film horretan Holmes anaiak dira aktore bi.
Roger Moore, aukeratu dugu. Sakurako bidean, kokatuko ginateke, asmatuta. Zelan, Arantzantxon, momentu honetan? Ero zeixanek hendik ez inote aurre ikusi, ez da. 84.000 euro. Mese de derra. Bai. Elkarteari. Era pesta bezin iztu. Roger Moore, zuzena da? Christopher Lee eta Robert Stephensien kasu honetan. Arantzatantxon, baina penarik bat ere ez, Pentsa. Gaur iritsi gara miluzera, eta dagoeneko 500 euroren jabe. Segi bide horri, segi arrasto horri, hau amarru.